Bueno, hau da oso, zera, gauza zintura, mintegian sortutakoan bidez, gure mintegian, gure eskoneko mintegian, hemen daude batzuk, bai? Bueno, marikosu bai, bale? Eta, bueno, koesioarekin lotuta, baina azte demoarekin lotuta ere, ezta? Zer, azken zinean da nago lotuta honetan, ez? Baina ikusi dugu, ba, oso linea berean gaude, bai? Zer, zuzke abidez erakutin dituzun dinamika motak eta zuek ere, ba, antzekoak dira, zera ibiltzeko dinamika, beste motatako dinamikak agian, bueno, agian, edo igual guztiok egiten dituzue olatuak, ez da? Bueno, asuntoa, ba, zera, ez? Eremua garantzerakoan eta, ba, kohesioa garantzen dugu, ba, irurak garantzen ditugu, ez da? Baina, kohesioa garantzen da zidatik edo, baina zer emuarekin ere oso importantea, claro, kohesioa garantzea, ez? Eta, azten ginenean, ja, orain jazten gara zer emuarekin azidatik, ez? Zerbestela, ezin eskoa da gero ekipoko plana garaitzea. Eta, karo, behar behar eskoa da, ba, talde lanaren eragin gortasuna eta baloreak argi ikitzea, ez da? Zeikarrek ez daukatu hori argi, oso saia da, ez? Gero, taldeka egitea, eta zerenua lantzen azten garenean, ba, normalean, ba, arauak egiten dira, eta olako talde lanaren zera, ez? Onurak eta, ba, landu behar dira, ez da? Haiek lantzeko, benetan, horrela, hobetu ikasten dugu, gehiago ikasten dugu, eta. Orduan, ba, egia zen, hain kohesioa da, hori, bakatu bat, aireko jala, kohesioa da, baina gu, landu behin noena gutxe bat lotuta zer emoarekin, ez da? Eta hori da, ez? Bikarra gozta bentaja zinan bat arregizat kooperatik, horako gauzak egiten dira azieran eta oso lotuta da behia zer emoarekin, ez da? Bale, ba, orduan, asuntua za, ba, dinamika asko erabiltzen ditugu, programan agertzen dira dinamikak guztiak ezagutzen ditugu, segurazki, baina batzutan, ba, dinamika batzuk, horako dinamika batzuk dira, gehiago asurak eta egiteko, pentsatzeko eta, baina, zu ez bazauz, por ejemplo, zukean erakutzen duzun hori edeluan, eh? Ni, konbentzituta nago, bakarrik horretu egingo gure egiten dudala, eta ez dudala behar inor edo, lan egiteko, ba, zaila da, hausnarketa zera dinamika batean aldatzea dira ikuskuntua, eh? Osea, uste genuen, ba, dinamika bat, zukosundu daude, baina, batzutan ez direla nahikoak, benetan ikuskunturi aldatzeko. Baizik eta, esperimentatu behar dira, ez da? Horregatik dinot, dinia berberdean gaude, ez da? Ze, beste dinamika batzuk behar genituen, ez? Ja batzuk egiten genituen, baina, bueno, ba, bentsatu genuen, ba, saietu beharko galeuan, beste dinamika desberdinak topatzen, benetan, benetan ikasleak esperimentatzen dutela, ba, zurekin lortu dudala, eta zubarik ez dut ez du lortzen, ez? Hori hori da, zure ez da bakarrik pentsatzea, ba, ze ondoa, ona da, beharko dut, ez da gizarte ez, benetan, esperimentatzea, bai? Hori da, beste beharra sentitu, ez? Beste beharra sentitzea, benetan, ez bakarrik pentsatzea, bai, oso ona da, ez? Bale, orduan, bueno, ba, hau ezagutzen dituzue, ba, programan dauzenak, ez? Nela midereko gokoena, edo nabaren ekipo, oso ondo daude, baina hori da, ez? Ba, zer alde honak dauzka talde kooperatiboa, bandik ez badut ikusten, doz ez dut ikusiko, ez da? Bueno, hauek ja, kurtsibet diferentzia dira, lurrari dintina, nazaren jokua, guztiak daude dintatuta, eh? Suposatzen dut ezagutzen dituzuela guztiak, eta bueno. Ormai behar ginen apurbet, ba, hori da, venga, tokatuko ditugu beste dinamika batzu, eta jende egin dugu benetan gauzak egiten, ez? Batera. Eta, bueno, bideo oso txikia da, nahi gauzuet, na, oso ondo. Bale. Zulamintegiren kopiatzen dute? Ez, linkatuta zegoen, baina ez badoa, pos ez doa. Bale, berdin da, demora gitxi daukagunez, pasatu. Hor ikusten da, ba, miteriko jendia, ba, osa ezberdinak egiten, ez? Dinamika ezberdinak egiten. Orduan, bueno, badona jatela, guztio, badiru guztiok erabiltzen ditugula, ez da, behar dugula. Variante bat egitez, esentu batean egin genuen, hau erabili, baina zera, kidei edo rolak ipini, hau da, dorrea indibartu zuen, baina bakoitzak beste jakipari bauka rol bat, bai? Adiz, ninaz boikoteatzen dudana, ninaz imposatu nahi dudana, ninaz, bai, lantzen da, ez da? Orduan, talien ikabertera, baina, bueno, beste guelta bat, adibidez zen moari, ba, begiratuta bai, ondaiko ondo, ez da? Interesgarri izan aldala. Ba, hau bebaien genuen, adibidez, hau apurtxu bete zera abiztutzua da, baite derreta itzaso manziren, ez da? Arrautzaren erronka ez dakite ezagutzen duzuen. Ba, kontatu, itxaro. Kontakotan, ez, gehien bat... Me tokaba ministra parte.
ote otxegu talde bateri, lau bosteko taldeak izaten dira, eta zeloa. Eta ote otxegu bost minutu hauren artien antolatzeko eta pentsatzeko zola ningo daurie. Konsignea da, dorre altua izin behar dela, eta izin behar dela zendoa mugitu aliziteko. Horret dire, zimateinak izan konsigna. Bost minutu hauren artean berbaiteko, eta gero jartzen dugu konometroa, eta ama bost minutu eitzeko. Hor gero ikusten da, bukatzen da nian denporea, ba, bueno, hor da dara ausnarketea, ez? Aremuko jarduera guztiekin pasetan jakunea. Jarduera bera, hogei minutu isin alda, baina gero pasau aldo oso hortu erdi bat, edo ordu oso bat, berbaiten, ez? Eta hori horri ikusten gendun, ba, zegaetik pasan oso altua, baina minutu bat pasau zein jauzten zan, zein zan txikitsuegoa, baina euskarri potroagoa zeuka, eta bueno, horrela. Gero, arrautzana, emote dutzeko, prinsipioz jarduera esaten dau, arrautze, benetazko arrautz bat izin behar dela, guk ego zite, emoten dugu, porque gara, no haikin ikan berritzegun, no... Eta duen, arrautze ego zite izaten da, baina ez dutzeko esaten ego zite danik, eh? Asi, ikunen poco de... Eta gero, emote dutzeko, hogei pajita, hogei tamar pajita, baina pajita korrik eukiten da hori esanak puntatxu beto leztu duan iziteko, horretikoa. Eta zelo. Eta duan esate dutxegu, daukiela 20 minutu edo arrautzari protekzio bat izinteko, eta gero arrautz hori 2 metrotatik gotaino dugule eta ezin da lapurtu. Hori da, esprenakien, bueno, hori da retoa edo, ez? Orduan horri guztien dira, baselangoko protekzioak iten dutxiz, eta gero izintentzara, eta gotatzu zu, batzuk apurtzen dira, beste batzuk ez, eta... Ikutu entesgarri izango txatekela, bai, fizikan edo lantzea, jendeaz egiten zuen, zelo eta zelo eta zelo eta zelo eta polako gurruño bat egin, baina gara horrek ez du babesten arrautza ez da, eta desde logo... Bueno, bada, horri normalen aurreztuta batzatzen. Egon egin atzuna, zara txikusten da, eta aurreztuta batzeli papel, zeli papel, Bale, gero dugu tankan kooperatiboa, horre normalean irakasleak hartzean dauz plantillak, eta ikusten dau irudi bat, eta zaten dau, sortzi pieza. Bueno, ba, bina, eta moten dutzen, bi pieza bakoitzari. Eta talde horregi ematen jako plantilla, baina marrabarik, bakarrik perimetroa. Bai? Orduan plantilla dau herrien eta bakoitzateko bizitza. Bai, bizitza. Eta orduen, nik aztenaz, oza, folio bilakaria egiten dugu moduen, ni aztenaz, ez zinten da, nire fitxea pentsetan dut lekuen. Bale, gero doa urrengo koatak, bera pentsetan dut lekuen. Gero irugarrak esaten dut, ez? Nirea nik uste dut zuk izinitako lekuen dala. Orduan, nire doz egon behar naz, eta nire espadok entzean nirea, bera ezin dut izini berea. Orduen, da joku betor, bueno, bauren artean adostasunetara eta egin gauin behar dut esala. Bale, gero dugu botila eta arkatza, hau da botila bat herrien izinten dena, eta sortxikide guk sortxi amarren artean indugu taldeak, eta duen izinten dutxegu boligrafo bat, eta boligrafo horreri lotute sokak, soka luziek, 2 metro edo 2 metrotako sokak, danak lotute boligrafo bat dinari. Eta bakotxak hartu behar da un muturret. Eta elburu eda, eta nan artean botila erdien egon da, ba, joan behar gara lapurka-apurke jeizten ez un jeizitzu eta botian sartu harteño boligrafua. Eta horrek usten da zelan batek dituten badau ni dana dator, bestera eta danon artean lortun behar da. Gureak oso azkarrat dire esan ez atuan sartu zaurien, orduen etxauen eman jokoan diri. Orduen gire dekoan azikusten eta beste leku batzutan diten da horiek azkar sartzean baldin bada horiek, hasi behar direia barruen dagoela tiritan eta botila etxau gurean. Zartuen, batek tiritu behar daude hau, egiteko topea botila gaz, zartuen botila zen galtzaten, eta bueno, hor variante pilo bat da. Begi bat apatu. Begi bat apatu eta burren zuko. Ez que hau pasak, diren. Eta gero beko karratu inokoa. Ez, bora, ez ezaguna da, kako kasko nahi dugu da bere badaude, ba, bueno, karratuan joko agertatzen da, ez dizkatzen duela denboratxo bat, igual dazuk egin duzu ez, da? Zagutzen duzu ez, ez, bueno. Ba, karratu horiek ikusten duzuenez, ba, zenbatuta daude, oguan banatzen dira, piezak eta, eta oguan, ba, topatu behar ditugu besteen piezak karratuak egiteko. Oguan, bueno, ba, zure duzetxua goa da, baina, ba, hemen dago basan duta, eh? Ba, mila egin minuto edo uste dut zagunez, pues, joango gara. Aurrera, zima, zazu, ideia zan, apurbet, ba, beste motatako dinamikak, agien ja esaten izan dituzu, edo, ez? Baina, bueno, beste motatako dinamikak izonean. Ja, ja, meido? Hemen. Hau, itxite hozu zu edan, ez, bajatu, bajatu. Ez, bezu, bale. Hemen. Bale, bale, aurrera, zima,
Ahora, hau da papelekin eta egiteko, hau da beste ideia polita, egunean komentatzen genuen miteria, simposionean Mallorcan, igual batzuk egon zarete, ba, ikusi genuen, eta da, ideia, antzeko ideia bat, zen ginen ere egitea da, baka honetan papelesko etxetxua, ez? Hori Andorrako eskola batean egin zuten, da kontatzen zuten, ez? Deleatzen enengoa. Eta beba izan horrekin lotzen zuten, zergatik, ba, jabe, komentatu dugu. Ba, egin behar zuten papelesko etxetxo bat, non, tutoria zartzen zen. Osa, que, bai, urakoa zen, tutoria txikia zen, hori baina hori zen planteamentua. Eta, hau, lotzen zuten nahi gero, ekipoko plana, lehenko ekipoko plana egiteko, egitearekin edo, ezta? Orduan, egun baten planteatzen da, beko hau egingo dugu, egingo dugu esak ezagunetan, nortzu dira taldeak eta, ze behar duzu, erdoan zuen pentsatu behar duzu, ezen batean behar duzu, eta pentsatu apurbet, ba, zelan egingo duzu. Eta gero, egun batean, ba, hori bat, edo bete edo hartzen da, ba, zera, kabaina egiteko, edo txetxoa egiteko. Eta badagoz, inbilita, adierazle bat du, zer kontu hartuko du, bai? Hain ez da goratzen buruz, dago hori ikatuta, joan jarrete eta ikusi. Mosten partaidetza, edo materiala zakiretza hartzea, edo lo que sea, no? Duan, adierazle bat du daude, eta gero egiten dute, eta egin ostean egiten dauzun arketa bat, eta hori ikusten da, zer gauzak faiatu diren, zer gauzak bete egite ikusten, eta hortik, ateratzen dute, denengo ekipoko plana dibidez. Ba, ez, askotan zaten dugu ekipoko plana kostatzen zaizkigula egitea, eta bapateko gauza bat ezin da izan, ez? Benetan ikusi behar dugu aurretik, zer faiatzen da gure taldea, edo gure taldea funtzionatzen duen ondo bat zartu edo, eta ordan hau izan zen, itzaki bat, ez? Kohesioa lantzen da, baina be bai lotua dugu ba zer emoarekin. Hor da, kasue, linkatuta zera. Bale, hau da beste joku bat, baina jaz dugu egingo, ba, eskalan denbora bera egin dukan ikin genuen, eta zin maz, gero ikin ditugu zera batzu, zukera ikin dituzula, ba, kasko nenak eta gara gordogin, zuke bat ikin dituzu, baina maite gara gordogin dek aintat dugu dauzka, bai? Hor da, bueno, hor da okaztu zera, referentzia. Ego moda eskegita, ozak, ikusiko duzuen, ega duzuen, eta ez duzuen, bueno, ba, agian, bakuz da dinamika bere, bai, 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 bai